Gaztedanik nire bakantzak hemen pasten nituen eta horrek dit gustua eman eta aitaren txikitartzeko emaia eman ere bai. Eskuak gaztaroan sartu zituen motoreetan. Mikel Anduezak 27 urte ditu eta ustaritzeko Lapurdi garraja kudeatzen du aitaren segida hartuz geroztik. Harekin hemen 15 bat langile egunero buru belarriari dira autoen konpontzen. Berak motore bat ideki du bitean eta joen dekulaz bat ari da aldatzen, ari da berriz mutatzen. Langile bat ari da distribuzione bat egiten, ez gira sekulan egoiten deusekin gabe beti bat egoiteko. Berrikitan orrialde bat itzuli dute, Robert Mikelen aitak erretreta hartu baitu. Enpresa duela 35 urte sortu zuen eta azken urte hauetan dena prestatu transmisioarentzat. Plazera behin gehiore, eta 5 urte elgarrekin nahi gela hor eta zinez denak biziki untsabastu dira. Uste nilekoa zen eta adina hor dalakotz, baina beste naz, hori segitu gut hori eta urgunetik, baina segitu gut. Lanari begia atxiki mekanikaren zaletasuna partekatzeko. Robert eta Mikelek Gineak errefusiatu bati lana eskaini diote formatu ondoren eta berriki enpresaren ateak ideki dituzte gazteen baitan gogoa pizteko. Eskulanetan zaila da atxemaitea langile kalifikatuak eta eguneroko bat ailak dira. Orain ari da aldatzen pixka bat eta gure lanak pixka bat gehiago balorizatuak dira. Lehen bagitinkako xahala atzu eta bizpaidu tresna. Hemen beria matira 3 ordinateur eta gazteriek maite dute hortan. Ustot ez dakitela justu zer pasten den ateliretan. Jakinez ustot gazte gehiago horbilitakela ofizio hortan bai. Desafio berriak baina segurtamen bat gidari gazte batekin orain, garrajak oraindik etorkizuna badu.